Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur urtarrilak 12 ostirala elkarrizketa bakarrarekin gatoz. Oraingoan Arkaitz gurekin egongo da, abiadura handiko trenaren kontra Altsasun apirilaren 20an egongo den manifestazioaren inguruan hitz egitera datorrena. Baina horrekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Orain, gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1780ean, Pirinio Atlantikoetako departamentua sortu zuten, Ipar Euskal Herria eta Biarno batuz. Urte batzuk geroago, 1816 urtean, Frantziako gobernuaren lege batek Napoleon Bonaparteren familia osoa deserriratu zuen. Egun berean, baina, 1981an, Alfontso Gerra, Espainiako lehendakariordeak bere dimisioa aurkeztu zuen. Eta bukatzeko, 1988an, Ramon San Pedro tetraplegikoak bere buruaz beste egin zuen. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Larunbatean, alde batetik Tutunplatz bakarrizketa Altsasuko kulturetxean. Jon Plazaola bere sorlekura bere sehaskara itzuli da Tutunplatz humorezko ikuskizun berriarekin. Taula gainean bere lehen agerraldia egin zuenetik 23 urte pasa diren honetan, berriz ere stand-up formatuko bakarrizketari heldu dio. Hori bai, 23 urte zaharrago, 23 urte jakintsuago eta 23 urte kabroiago. Ikuskizunaren promozio esku oinarriak zehazten duenez. Arratsaldeko 7:00 €8 eta lehiatilan bertan 10 €. Beste alde batetik Olaia Intziarteren kontzertua, Totemen. Olaia Intziarte etena ez da dena, biran Totem aretoko oholtzara igoko da urte hasieran. Arratsaldeko 8:00 hasiko da kontzertua, eta Ester izango da kontzertuko artista gonbidatua. Sarrerak 10 € eskura daitezke. Jarraian, sormen lantegiak familiartean. Jarduera plastikoa familiartean. Arte plastikoetako hainbat baliabide landuko dira irudimena akuiatzeko eta norberaren alderik sortzaileena indartzeko. Goizeko 11:00 ordu batak arte Iturramako Zibiboxean. Bukatzeko liburu magikoa izeneko ipuin kontaketa. Txikitan abandonatutako etxe batean sartu ondoren, gure ipuin kontalariak liburu magiko bat eskuratu zuen. Horren laguntzaz, Lolo ezagutuko du, oheazpian bizi den monstruo bat, haurren beldur dena, eta Margarita, gaiztakeriarik egiteko gai ez den sorgina. Zabalguneko Zibiboxean arratsaldeko 6:00 7:00 arte. Igandean, Urargi ikuskizuna Uharteko kulturetxean. Antzezleek bi elementu magiko erabiltzen dituzte, argia eta ura. Mundu poetikoak argitzen, eraldatzen eta marrazten dituen argia. Bere izaera urduri eta aldakorrarekin bidaia sentsorial batera gonbidatzen gaituen urak. Argiari uretan islatzea gustatzen zaio, gardena baita, ispilu bat bezala. Ondoren espazioa margotzeko. Ikuskizuna arratsaldeko 5:00 izango da, Uharteko kulturetxean, 3 € truke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, super haserrea. Argazki nagusian, Lewandowskik Bartzelonaren lehen gola ospatzen ari da eta David Garziak Arnaizi egindako falta erreklamatzen du.
Bartzelonak Superkopako finala jokatuko du Osasunari 2-0 irabazita. Epaileak zigortu ez duen Arnaizen aurkako falta bat baliatu ondoren markagailua irekitzeko. Kaltetuak sentitzen gara epailearen irizpidea oso ezberdina izan delako bi taldeentzat partida osoan zehar, dio Jagoba Arrasatek. Eskuineko berrietan, alde batetik, Txibiteren hitzetan, lehen aldiz etak ez ditu itunak baldintzatzen Nafarroan. Beste alde batetik, Iruña lehen bizikidetza planean lanean ari da, indar aurrerako jenbarepesarekin eta UPN eta PP aurka dituela. Ondoren, Nafarroako Unibertsitate Publikoko hurrengo ikasturterako plazen eskaintza 2252 iritsi da. Jarraian, Taures Zurdozek Redenzion izeneko bira egingo du gaur gauean zentral aretoan. Bukatzeko, korrika Nafarroatik igaroko da martxoaren 15-tik 18 bitartean. Diario de Navarraren titular nagusian, Maria Txibitek EH Bildu UPNren aurretik jarri du Iruñeko elkarbizitzarako. Alde batetik, PSNeko buruak zentsura mozioari buruz hitz egin du hilabete geroago. Beste alde batetik, Bildu, Geroa Bai eta Kontigo Zurekin abstenitu egin dira Iruñean etari ezarritako zigorrean. Argazki nagusian, David García, Kike Barja, Jon Moncayola eta Raúl García de Haro txaloka riadera joan diren osasun zaleei. Titularrean, Osasunak agur esan dio Riadeko Superkopari eta argatu egin du arbitraje jardunaren aurka. Eskuineko berrian, alderdiak Madrilen emandako botoa kritikatu du Nafarroako Podemoseko buruak. Goiko berrietan, alde batetik, titulazioa duen jendea ilaran dago jan ahal izateko. Bestetik, Irulegiren eskuak sortzen dituen zalantzak. Azkenik, Amerikako Estatu Batuetako saskibaloian garaile atera den tuterarra. Gara egunkariaren titular nagusian, Hego Afrikak Israeleko ekintza genozidak zehazten ditu, nazioarteko justizia auzitegiak gelditzeko eska dezan. Pretoriak atzo Hagan adierazi zuenez, genozidio ekintzak sistematikoak dira, aplikatzen eta eratzen direnak. Gazaren aurka abiatutako erasoaldi militarrean. Israelek gaur deklaratuko du. Argazki nagusian, Pedro Miguel Etxenike agertzen da. Titularrean Etxenikeren hitzetan, ezagutzak erabileran dagoen jakituria baten eskutik joan behar du. Argazkiaren eskuinean, Osasunak amore eman du Barsaren aurka eta amaierarik gabe geratu da. Goiko berrian, Ezker Abertzalea zokoratu nahi duen ituna. Gaur bezalako egun batean duela 36 urte, Ajuriako ituna sinatu zen. Erdiko berrietan, Euskal Hitzarmenak albokate estatuko ezkerraren barne borrokan. Beste alde batetik, Irundik Baionara igaroko den 23. korrikarren ibilbidea iragarri dute. Berriaren titular nagusian, Israeli Gazan genozidio kalkulatu bat egitea egotzi dute Hagan. Alde batetik, Israelen aurka kautelazko neurriak hartzeko eskatu dio Hego Afrikak nazioarteko justizia auzitegiari. Bestalde, Tel Avivek absurdotzat jo du auzi saioa, eta hurrengoak dira bere hitzak. Nazioarteko legedia betetzen dugu. Goiko argazkian, 23. korrikaren mapa dugu. Titularrean, 2700 kilometro Irundik Baionara. Martxoaren 14-tik 24 egingo da 23. korrika. Arro herri lelopean. Beko argazkian, Lewandowskik Bartzelonaren lehen gola ospatzen ari da, Osasunako 3 jokalariek Arnaizi egindako falta erreklamatzen duten bitartean. Titularrean, sartu irten azkarra Saudi Arabian. Osasunak ondo egiten dio aurre Bartzelonari Superkopako final erdian. Eskuineko berrietan, alde batetik, hondakin ilegal ugari mugitzen dira Hendaiaren eta Iruren arteko mugan. Beste alde batetik, lurraldeetako lan itunak hobesteko aukera ez dute galdutzat jo eragileek. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, burua tente, baina etxera. Osasunako jokalariek atzo Barsaren kontra galdu egin zuten eta Superkopatik kanpo geratu ziren. Eskuineko berrietan, alde batetik, korrikak martxoaren 16an zeharkatuko du Iruin herria. Bestalde, Elizak bere izenean erregistratutako higiezinak ikertuko ditu Nafarroako gobernuak.
eta asteburuko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, ostirala, eguna behe hodeiekin eta lainoarekin hasiko dugu. Goizean, hodeitza desagertzen joango da eta eguerdian eguzkitsu egongo da. Arratsaldean erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak ugaritu egingo dira, baina gainerako ondoriorik gabe. Egunaren hasieran eta amaieran hotza egingo du. Maximoak aldiz aurreko egunetakoak baino epelagoak izango dira. Kantauri isurialdeko zerbait tokitan 10 gradutik gorakoak. Hegoaldeko haizea ibiliko da. Bihar, larunbata, hegoaldean zerua hodeitsuago egongo da, baina erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak nagusi izango direnez, ateri eutsiko dio. Kostaldean, eguzkiak jaun eta jabe izaten jarraituko du. Hego haizea ibiliko da, biziago. Temperatura minimoetan aldaketarik ez, egun sentian hotza egingo du. Temperatura maximoak igo egingo dira eta kostalde inguruan 15 gradura iritsiko dira. Igandean, lainotzera egingo du, une batzuetan zerua estalita ikusiko dugu. Euria, urria izango da eta probabilitate handiagorekin egingo du egunaren bigarren partean. Hegoaldeko haizea ibiliko da eta giroa zertxobait epelagoa izango da, batez ere minimoei dagokienez, eta izotza egitea zailagoa izango da. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara oraingoan Arkaitzekin gaude, abiadura handiko trenaren aurka apirilaren 20an dagoen manifestazioaren inguruan hitz egitera datorrena. Kaixo, Arkaitz. Kaixo, egunon. Zein da manifestazio hau egiteko arrazoi nagusia? Guk identifikatzen dugu 2024 urtean gaudela jada eta instituzio handietatik proposatzen duten plataforma esklusibo hori HTA eramateko eta zenbait urte eramaten ditugunak horien kontra adierazten eta ekintzak eta lan egiten, ez daukala inongo zentzurik are gehiago bizi dugun krisi ekosozialean eta Europatik ere esaten dabiltzatenean badela garaia horrelako inbertsioak ez bideratzera horrelako azpiegitura erraldoietara. Eta horregatik ikusten dugu, momentua badera beste behin ere, eskatzeko planteatzen duten astakeri hori bertan bera uztea, azken finean proposatzen dute beste behin ere plataforma esklusibo bat egitea bakarrikan abiadura handiko trena joateko, eta gainera ikusten dugu nola estatuko beste tokitan hori gauzatu den tokietan, horrek suposatu duela egungo tren azpiegiturak betikoak esan ezagun, bertan bera geratzea, mantenua asko jeistea, eta azken finean desmantelaziora joatea. Eta horregatik guk Euskal Herriko zenbait bailaretan bizi garen herritarrak eta trena erabiltzen saiatzen garenak, nire kasuan Sakanatik, baina manifestazioaren atzean Sakanako herritarrak gaude, Arabako Lautadakoak eta baita ere Goierriko jendeare, trenbidea daukagun herriak gara, ikusten dugu nola betiko trenbidea gero eta gutxiago zaindu duten, gero eta frekuentzia gutxiagoko trena gauden, normalan berandu iristen direnak, eta uste dugu ez daukala bat ere logikarik tren mota hori benetan bultzatu behar dena bertan bera uztea, eta horren aurrean beraiek planteatzea, oraindikan jarraitzea planteatzen 2024 urtean esaten genuen bezala, abiadura handirako plataforma esklusibo bat. Ze desberdintasun dago abiadura handiko trena eta gaur egun dugun trenaren? Guk identifikatuko genuke, beraiek proposatzen dutena, badela, betidanik esan izan dena, HTaren inguruan, plataforma berri bat egitea, soilekan abiadura handiko trenak eramateko. Abiadura handiko tren horiek, azkenean dakigunez, egiten dutenak badira hiriak beraien artean konektatu, prezioa gainera garestia da, naiz eta subentzioz betea dagoen, bestenaz inork ez luke hartuko benetan ordainduko bagenu balio duena, egiazki balio duena. Eta ikusten dugu hori, azken finean badela eredu bat,
klase eredu bat sustatzen duena, baita ere egitura kapitalistaren barnean dagoena, ez? Hiria konektatzeko, soilik pertsona jakin batzuk egun normalean edo erabiltzeko, herritar normalak ez dute erabiltzen, eta merkantzien garraioa ere ez lukena suposatuko, ez? Estatu mailan ez da zati batetan ere merkantziarik eramaten abiadura handiko trenetan, soilik dago zatitxo txiki bat Katalunian la Junkerara iristen dena, baina hemen jarretzen dute falazia horrekin, ez esaten bai Euskal Erkidegoan eta baita Nafarroan hemen bai merkantziak eramango dituela, ez? Hori esan izan dute historikoki, baina berriki jakin izan genuen Erkidegoan Euskadin esan dezagun, bertan aitortu zutela, merkantziarik ez dituztela eramango, eta hemen ere ikusita Nafarroako zati horiek zeinetan obretan dauden jada, batez ere Kastejonetik iparralderuntz, eta Faialdean daude gaur egun, hor ikusten da nola egiten dabiltzaten azpiegitura horiek ezinezkoa dela merkantzia trenak eramatea, ez baina horrekin jarraitzen dugu. Orduan guretzat hori da alderik nabarmenena, eta identifikatzen duguna, betidanik eduki dugun trenbide hori benetan badela herri honek behar duena, ez? Gure herriak behar duena, herriak konektatzeko, mugikortasun hori bultzatzeko herrietatik eta herriko jendea hirietara joan gaitezen, baina egunerokotasunean egiten diren bidaiak direlako, ez? Ez dira abiadura handiko trenak suposatzen duena, beraiek proposatutako plataforma hortan, soilik hiriak konektatzen dutena. Guk planteatzen duguna gaur egungo trenbidea hobetzea, askoz frekuentzia gehiago ipintzea herriak benetan konektatzeko eta herritarrei aukera hori emateko trenaren bidez garraiatzeko, baita ere trenbide hori hobetzea, adibidez Nafarroan, 1800 urtean, 1800 urtean, trenbide hori planteatu zenean, zerrengatik ere desjabetu zuten justo alboan dauden lur sail batzuk, ez, bigarren bide bat edo egiteko. Orduan guk planteatzen duguna toki batzuetan gaur egun daukagun sare hori hobetzea, eta esaten genuen bezala, aldiriko trenak hobetzea, baita ere merkantzien trenak trenera pasatzea, karreteratik merkantziak kentzea, eta zergatik ez, abiadura pixkat handiagoan doazen trenak ere pasatzea, baina gaur egun daukagun trenbidetatik, ez. Gu bilatzen duguna batez ere, gure herrietan beste elementu berri bat ez egitea, beste plataforma esklusibo bat ez egitea, eta aldi berean egun daukagun trenbidea bultzatzea, benetan uste dugulako bizi dugun krisi ekosozialean, trenbidea dela garraiobide bultzatu beharreko garraiobide bat. Eta zuek duzuen proposamena, egin duzuela proposamen hori, edo... Bai, guk orain dela urte bat eta erdi, ikusi genuen zenbait plataforma elkartu ginen, bai Nafarrokoak, Nafarrokoak esan ezagun, Tafaialdekoak, bai Iruñerriko Olzaizako plataforma bat trenaren aldekoa, bai Sakanakoak, baita ere Araban Lautadako jendea, baita ere Arabako mendialdeko plataforma bat, eta baita ere Burgoseko Bure Batien Futuro eta Miranda por el Tren, guztiok elkartu ginen, crowdfunding bat ipini genuen martxan, dinamika ezberdinak eraman genituen aurrera dirua batzeko, eta 3 ingeniero kontratatu genituen, jakindura daukatenak trenbideen inguruan, eta esan genien, kontratatu genien proposamen bat egin zezaten. Guk hori publikoki zabaldu izan dugu, parlamentura eraman izan dugu Nafarroan, baita ere Arabako juntetara, eta behintzat ikusten dugu erramenta bat bezala erabilita izan daitezen. Ez dugu esaten soilikan alternatiba hau posible dela, guk lehenengo saiakera hori egin dugu, eta eskatzen duguna benetan gauzatu dadin beste ikerketa tekniko bat, diru gehiagorekin, guk 16.500 euro gastatu genituen hortan, baina adibidez estatu mailan bazegoen partida bat 2022ko aurrekontuak aurrera ateratzeko, printzipioz guk ikertu genuen tarte guzti hori Kastejonetik Burgoseraino, ikertu zedin 200.000 euroren bitartez gauzatuko zen
ikerketa batekin, ez, ikusteko bideragarria den guk esaten duguna, eta beste estatuko tokietan egin izan dena, ez. Plataforma berri bat eraiki beharrean, badakigulako horrek zer suposatzen duen amalurrari dagokionez, zer suposatzen duen herriko konexioi dagokionez, zer suposatzen duen zaratari dagokionez, ingurumenaren inpaktua, ekonomikoa eta dena, eta esaten genuen bezala, egungo trenbidea aldi berean, bertan bera geratzen delako, ez, ikusten dugu hori horrela dela, ikusten dugu gauzatu egin behar dela alternatiba bat, posiblea dela, eta benetan hortaz dakitenak, teknikariak eta inkluso baita ere Adifen eta Renfen sindikatuak, representazioa daukaten sindikatuek ere esaten dutela, ez soilekan herri mugimenduetatik esaten den gauza bat dela, baizik eta ere, trenaren inguruan, trenean lan egiten dutenak eta proiektuak egiten dituztenak ikusten dutela gaur egun ez daukala inongo zentzurik planteatzea plataforma berri baten eraikuntza. Eta proposamen horren aurrean erantzunik jaso zenuten edo ez? Bueno, bai erantzuna jaso genuela, zentzu handi batean, ulertzen baldin badugu erantzuna alde batetik instituzionala, ez, publikoki HT esklusibo horren kontra agertu diren alderdi politikoek, gurekin bat zetozela adierazi izan digutela, ez, Nafarroako kasuan, esango nuke H Bildu, Izquierda Ezkerra eta Podemosek hori adierazi digutela, eta, alboko beste erkidegotan eta, ekuok eta, horiek badakigu horren alde daudela, eta besteek oraindikan ez dira guztiz definitu, o behintzat ez diren guztiz definitu guk lehenengo aldiz aurre ikusi planteatu genienean, ez. Baita ere azken aldian beste plataforma bat sortu da Iruñerritik gertu Izagulinakoak adibidez, eta horiek baita ere orain dela gutxi Nafarroako parlamentuan egon ziren beste lan saio batetan, eta alderdi politikoekin egon ahal izan zuten, eta esaten zutenaren arabera guztiak baita ere entzun zieten, eta esan izan zuten, behintzat mahai horretan, ez zeukala inongo zentzurikan, plataforma berri bat egitea, gure kasuan Aralarretik 22 kilometroko tunela egiten, edo Beriain mendiko magaletik pasatzen, ez horrek suposatuko lukeen inpaktu guztiarekin. Orduan, instituzionalki erantzun hori egon izan dela esan dezakegu, ezagian oso irmoa edo ezagian konsekuentzia handirekin, eta gero ikusi izan duguna kalean eta partekatu izan dugunean, publikoki egin ditugun hitzaldietan eta nola jendarteak baita ere ikusten duen jendarte, gerturatu den behintzat jendartea, nola ikusten duen aukera bat dela benetan hori ez gauzatzeko eta egun daukagun trenbidea bultzatu nahian. Baita ere mozioak sartu izan ditugu gure kasuan Sakanako herri guztietan, gauzatu nahi dituzten zundaketen kontra eta alternatiba baten alde, eta esan beharra dago Sakana osoko udaletxe guztiek altsasu kenduta, beste guztiek mozioa aurrera atera izan dutela, independentea gobernatu edo EH Bildu udaletxe horietan egon, eta altsasuko kasuan, geroa bai dagoenez, partzialki egin izan zutela mozio hori onartu. Orduan, onespenari dagokionez, oze jarrai bide, pixkat ikusita alor bakoitzean ze gora izan denez, baina uste dugu benetan edo zeini azaltzen diozunean, incluso betidanik HT-aren alde egon denari, ez dagoela gaur egun inongo argudiorik planteamendu horrekin aurrera egiteko. Ez baldin bada, benetan diru ondasun hori ez, publikoa dena, guztiona dena, enpresa batzuei ematea. Hori ikusten dugu badela gaur egun geratzen den argudio bakarra, esan edo publikoki edo gordeta ere. Eta zergatik uste duzu dagoela HTA ezartzeko hainbesteko interesa? Gure ustetan zeozer nahiko adierazgarria, mundu mailan estatu Espainiarra izatea bigarren herrialdea zeinek abiadura handiko tren kilometro gehien dituen. Lehenengoa Txina da, baina badakigu soilekan mapa batean ikusi behar dugu Txinak zelako zabalera daukan eta zenbat milioi pertsona bizi diren, eta berriz estatu espainolean ez ze zabalera daukagun
eta zenbat pertsona bizi garen, ez dauka inongo zentzurik adierazgarria ja bada berez hori, ez. Hori soilekan datu hori ikusten baldin badugu. Orduan gure ustetan hemen urte askotan bultzatu izan dena bada enpresa batzuen interesa, gero nazioartera joateko eta proiektu ezberdinak gauzatu ditzaten eta dirua irabazi dezaten, ez, ikusi da Arabia Saudin, edo ikusi da Panaman, Estatu Espainoleko enpresak lortu dutelako mundu mailan ere ospe hori obrak horiek egiteko, orduan alde batetikan hori identifikatzen dugu, baina beste alde batetikan ere identifikatzen dugu gizartea aldatu denean, ez, jendea gehiena baita ere hirietan bizi dela, eta herriekiko baita ere deskonexio hori existitzen dela gero eta gehiago, eta konpetentzia hori edo beste batzuei begiratzeko joera hori, ez. Orduan uste dugu pisu garrantzitsua daukala estatu mailan, buruan sartu diguten ideia hori, ez da, esataena beste tokietan baldin badute, zergatikan hemen ez dugu edukiko, ez. Zergatikan Sevillara iristen baldin bada, zergatikan Valentzia iristen baldin bada, ez da Iruñara iritsiko. Hori uste dugu badela batez ere hirietan bizi den jende askoren ideia, ez. Eta ez direla benetan pentsatzen azaldu ez zaielako zer suposatzen duen HT esklusibo horren eraikuntzak, zerako dirutza den ez ja bakarrikan horren eraiki behar izatea, baizik eta mantenua, zer eragina daukan egungo trenbide azpiegiturari dagokionez, eta baita ere ze inpaktu daukan herrietan bizi garen jende guztiari, ez, abeltzainentzat, nekazarientzat, amalurrarekiko, zer gertatu den tunelekin, zer dagoen gertatzen Pajaresen, zer gertatu den Euskal Herrian, zenbat akuifero galdu diren, zenbat baserri geratu diren urik gabe, eta bar. Proiektu honetan gastatu behar duten dirutza hori, beste gauza garrantzitsu batzuetara bideratu beharko luketela uste duzu? Gure ustetan argi eta garbi, bai, beraiek planteatzen duten dirutza, gure ikerketaren arabera esan genuen bezala, lehenengo lan tresna bezala planteatzen duguna, ondorioztatzen da, eta ez dugu soilik guk esaten, baita ere EHUren kasuan, ez, Ekopol taldea dago urte askotan ere kriston lan egiten eta aitortu beharrekoa, eta horiek argi eta garbi esaten dute zelako diru xauketa suposatzen duen plataforma esklusibo horrek, ez. Orduan guk planteatzen dugun lehenengo alternatiba saiakera honekin, behintzat, beraiek esaten duten diruaren erdiarekin ahalko genukela egun daukagun trenbidea hobetu, azken aldian itxiarazi dituzten geldi toki eta peadero guztiak ireki, ez, adibidez, Noaingoa itxiute, Zuastikoa, Aldabakoa, Lakuntzakoa, Irurtzungoa, pilo bat Ziortikoa, Olastikoa, pilo bat ditugu itxita, nola demonio hartuko dute bertako herritarrek trena ez baldin badago aukerarik, ez? Guk esaten genuen bezala, planteatzen duten diru horrekin uste dugu soilikan azpiegiturei dagokionez, badagola kriston aldea, eta benetan herrialdea kohesionatuko duen trena bultzatzeko aukera badagola, eta nola ez, baita ere, beste diruarekin, beste gauzetara bideratzeko, ez, osasungintzari dagokionez ikusten dugula nola dagoela, edo gizarte alorreko zerbitzuei, eta baita ere trenen, makinak berritu, hobetu, beste gauzak, ez, gaur egun ikusten dugunean ez dela egiten. Iruñatik hartzen baldin badugu tren bat Gasteizera joateko, edo Gasteiztik Iruñara, edo Tuterara ikusiko dugu zelako goratan dauden trenak, esaten genuen bezala ia beti berandu datoz, nahiko zaharkituak geratu direla esango genuke orduan. Desde luego, dirua askoz bideragarriak diren gauzetara bideratu beharko litzatekela uste dugu. Eta apirilaren 20an Altsasun izango den manifestazioaren inguruan, zer nolako parte hartzea espero duzue? Guk espero dugu beste behin ere orain dela 5 urte bezala, kriston jendetza ateratzea kalera. Orain dela 5 urte iaia sakanako jendearen laurdena kalera ateratzea lortu genuen, baita ere kontutan eduki behar da lautadatik eta alboko herrietatik, esoikan sakanatik ere jendea etorri izan zela. Orduan guk espero duguna bada berriro ere kapaza izatea jendea aktibatzeko, baita ere ikusten dugulako azken aldian, alor guztietan bezala jendea pixkat deskonektatuta bizi garela, ez, eta benetan ikustean alternatibak daudela eta moduak
astakeria aurrera ez ateratzeko jendeak erantzungo duela, are gehiago ikusita deialdi hau egin duguna, bai Goierriko, bai Lautadako eta bai Sakanako taldeek, ez? Orduan, espero dugu jendeak erantzutea, bai apirilako 6an Altsasun arratsaldeko 6etan gauzatuko den manifestazioan Suhiltzaietatik abiatuta, eta baita ere, hemendikan aste batetara, ez, urtarrilak 19an egingo ditugun konzentrazio ezberdinetara. Bai, Otxobin, 7an konzentrazio bat egongo da, baita ere Izurdiagan, baita ere Altsasun, Agurainen, Arabako Manzanosen, eta Beasainen arratsaldeko 7:00 eta hortaz gain otsailean ere planteatzen ditugu jardunaldi internazionalista batzuk, HTaren inguruan hitz egiteko, alternatibaren inguruan hitz egiteko, zeinetan entzun ahalko ditugu alde batetikan gai honei dagokion adituak, baita ere herri plataforma ezberdinetako kideei ere, eta beste jende bati, nazioartekoak, HT esklusiboaren kontra borrokan dirautenak 20 urtetan zehar behintzat. Zuen helburuak lortuko dituzuela uste duzu? Sinestu nahiko genuke baietz, horregatik ere mugiarazten gara, horregatik ere pasatzen ditugun denbora guztiak eta egiten ditugu lan guztiak, ez? Hori sinestu nahi dugu, horregatik lanean jarraituko dugu eta bilatzen duguna baita ere bada jendeak erantzutea, ilusionatzea eta adieraztea, beste behin ere uste dugulako jendeak mugitu behar garela, argi eta garbi esateko eta gure mezuan horrela esaten dugu, ez? Manifestazioaren leloan herritarron hitza errespetatu dadila, ez? Herritarron hitza herrietan bizi garen kasu hontan hitza, ez? Esan genuen bezala Sakanako udalerri guztiak mozio hori onartu dute, zer gehiago esan beharra dago, orduan ez jendeak ere zer nahi duen herritarrek zer nahi duten Altsasu kenduta, zeinetan partzialki onartua izan den, ez? Egin ditzaztela herri konsulta batzuk, jakin dezatela ber jendeak ze esan nahi duen, baina planteatu dezatela, ez? Horren aurrean ikusten dugula betiko zurruntasunarekin jarraitzen dutela planteatzen, bai Madriletik, bai Nafarroako parlamentutik, baiezkoa, baina benetan, ez, benetazko eztabaida bat gauzatu gabe, zergatikan ez ditugu teknikoariak entzuten, zergatikan ez dugu baita ere entzuten Europatik planteatzen dutena, ez daukala inongo zentzurik dirua horrelako plataformetan gaur egun xautzea, are gehiago ikusten denean, gero jendeak ez duela apenas erabiltzen, bide guztiak estatu mailakoak, defizitarioak dira, eta ez dauka inongo zentzurik horrelako ereduarekin jarraitzea. Así que bai, espero dugu baietz, ziur gaude, eta guztion artean geldituko dugula. Bueno, ja bukatzeko, zeo zer gehitu nahi duzu, edo jendeari zeo zer hemendik esan? Esan nahiko genioke jendeari parte hartu dezala, elkartu dadila beraien zonaldetan lanean diharduten plataformetara, sinistea benetan lana egiteko aukera dagola eta horrelako proiektua gelditzeko, eta nola ez, parte hartzera 19an, hurrengo ostiralean gauzatuko diren konzentrazioetan, otsailaren 22tik 25era, bai Altsasun, Agurainen eta Irurtzun eta agian ere Beasainen egingo ditugun jardunaldi horietara gerturatzea, eta apirilako 6an guztiok elkarrekin, ez, Altsasuko kaleak betetzera, eta beraien inguruko jendeari helaraztea ze deialdi dauden, eta guztiok batera saiatzea pixkat logika daukan kontu bat, ez, edo egitasmo honekin aurrera jarraitzeko. Bale, mila esker gurekin egoteagatik eta ea lortzen dituzuen zuen helburuak. Mila esker zuei, ongi izan. Agur. Bueno, gaurkoz hau izan da dena, asteburu oso ona pasa eta astelehenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo izan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Hauna da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian.
Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa, eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.